Zer pentsatuko zenukete, esaten badizuet, Los Sims lau Discover University atera dela. Edo gaztelerazko Los Sims lau Días de Universidad. Vamos, hemendik aurrera izango dugu aukera simak bidaltzeko unibertsitatera Sims lauan. Egia esan, nik honetaz entzun nuenean lehenengo aldiz pentsatu nuen, ez dakoat ja nahiko nik astean 5 egunetan unibertsitatera joaterekin. Baina ez, ikus dezakegulako simak pozik doazela unibertsitatera. Beraz, hasiko gara DLC berri honen reviewarekin. Honetan ere, simak sortzeko menuan eta eraiketa dekoratzekoan ez naiz usatuko, gauz asko dakartza, expansioek edo expansion packek gauza nahikotxo dakartzate normalean, horrela izan da honetan ere, eta pantailan ikusiko dituzue kamera azkarrean. Beti bezala, garrantzizkoena delako gameplaya eta jolastea. Hiru sim hauekin erakutsiko dizuet pak hau, Julentzio, Placido Jamilio eta Itzarorrio Pedre, eta egin behar dugun lehenengo gauza da etxeko postontzitik edota ordenagailutik unibertsitateari buruzko informazioa eskatu, matrikularako eskaera egin, baina gu oso modernoak garenez, ordenagailua erabiliko dugu eskaera egiteko. Beraz, Julentzio etorri hona. Ordenagailuan klikatu eta botoi honi eman behar dugu. Eta hemen dauzkagu beka bat eskatzeko aukera daukagu, hainbat beka dauzkagu. Unibertsitateen inguruko informazioa har dezakegu, kontuan hartu 2 unibertsitate daudela, Foxbury Institutua eta Bridgesterreko unibertsitatea, eta ondoren izena eman, eta ea gure simak hartzen dituzten edo ez. Beraz, Julentzio etorriko zara hona, utziko legizte ikusteri, etorri eta egin eskaera unibertsitatean sartzeko. Bale, kontatuko dizuet. Nik etxe hau eraiki dut, simaukin jolasteko. Joko berri honek dakartzan etxeak gustatzen bazizkit ere, nahiko nuke probatu, etorri den beste berrikuntza bat, eta mugikorrean daukagu aukera berria, iragarki bat jartzeko interneten eta norbait etortzeko gure etxera bizitzera pisukide modura. Kasu honetan dauzkagu 3 sim eta etorriko litzateke 4. sim bat ezingo genukena kontrolatu. Egongo litzateke NPC gisa, hau da non-player character. Hau dira ikusten ditugun pertsonaiak, baina inoiz ezin ditugunak kontrolatu. Behin eskaera eginda, badaukagu matrikulatzeko aukera. Matrikula egin dezakegu aipatutako 2 unibertsitateetako batean, Bridgester eta Foxbury. Kasu honetan, Itzarro eramango dut ikastera Bridgesterrera, eta, guztira dauzkagu 13 gradu, eta unibertsitate bakoitzak dauzka oinarrizko batzuk. Hau da,
Kasu honetan, Bridgesterrek dauzka biologia, zientzia informatikoak, ekonomia, fisika eta psikologia eta gaizkileritza edo horrelako zerbait. Eta gainerakoetan matrikulatzeko zure simak beharko luke gaitasun altua grado horretan beharrezkoak diren gaitasunetan. Bale, Itzarok ikasiko du biologia, hemen aukera dezakegu zenbat arlo izango dituen, eta hautazkorik izatea nahi dugun edo ez. Beraz, hau hartuko ditut nik, eta aukeratu behar dugu ere bai, non biziko den gure sima. Etxean, kampusetik kanpo, edo kasu honetan Bridgesterrik dagozkion bere egoitzetan. Baina, gu, etxean biziko gara. Hemen dago matrikula osoaren kostua, baten digu baietz, eta Itzarro badago matrikulatuta. Plazido Jamiliorekin berdin, Bridgesterren ikasiko du, ekonomia, 3 arlo, eta hautazko hau. Etxean biziko da, eta kostua, bale. Eta azkenik Julentzio, bale, nahiko nuke Julentziok ikastea komunikazioa, baina ezin du ikasi komunikazioa Bridgesterren. Esan dizudaнаrengatik, behar dituztelako hainbat gaitasun altu izan. Gaitasunak eta habilidadek, por cierto, hemen behan eskumaldean agertzen dira. Beraz, Foxburyra bidaliko dugu, ikasiko du komunikazioa, izango ditu 3 arlo eta hautazko hau. Etxean biziko da ere bai, klaro, ikus dezakegu matrikularen kostuak ere gora egiten duela segunetan non bizi garen. Kasu honetan hauek dira Foxburyko egoitzak, etxean biziko da Julentzio ere bai, eta listo, bale. Orduan, orain, gure zimen lanen panelean, agertzen zaigu noiz izango diren hurrengo eskolak. Mendik 4 egunera, beste bat 2 egun barru, 4 egun barru, eta 3 egun barru. Eta tartean egin behar ditugu hainbat lan. Leku honetan, zimen inventarioan agertzen zaizkigu bi gauza. Alde batetik, eksposaketak egiteko arbela hau, ezin dudan abelan jarri, ez daukadalako lekurik, eta liburutxo hau, balio diguna hainbat lan egiteko. Beraz, orain egin behar dugun gauza bakarra denez, Itxaron eskolak hasi arte, eramango ditugu ja gure lanak eginda, beraz, Julentzio hasi lan egiten, Itxaron hasi lan egiten, eta Plazido hasiko zera lan egiten zuere bai. Eta hau da zimek duten modua lan egiteko. Itzaro eta Plazido orain jesarrita, Julentzio zutik, eta Itzaro isketan. Ez da modu txarra lan egiteko egizan. Beraz, zuek egin lan, eta gure 3 protagonistak lanean dauden bitartean erakutsiko dizuet mundu berria. Hemen ikus ditzakegu Simseko mundu guztiak, eta hemen agertzen zaigu Bridgester. Bridgester da, joko honekin datorren hiri edo mundu berria. Hemen klikatzen dugu eta ikus ditzakegu 3 auzo berri. Ezkerraldean Foxbury Institutua, eskumaldean Bridgester, eta erdian Gibbsville. Ez, al revés, Gibbs Hill. Foxburyk dauzka 4 lursail, bertan nahi duzuena eraikitzeko, Gibbs Hillek 5 eta Foxburyk beste 4. Hauen inguruan esan behar dago dauzkagula 2 motako lursail. Alde batetik dauzkagu betidanik ezagutzen ditugunak, hemen daukagu lursaila eta alda dezakegu nahi duguna, guztia bota, nahi duguna eraiki eta betikoa. Baina badaukagu beste motako lursail bat dena apaingarri batetik hasita horren gainean gure etxea dago. Konkretuki, Bridgesterren dauzkagu 4. Hau da esaten ari nintzena, hemen dauzkagu bidorre hauek bakarrik dira dekorazioa, eta zimak zer daitezke etxe honetara, behetik daude ibiltzen, eta dira goiko pisu honetan. Beraz, guk jolas dezakegu solairu honetan. Eta hemen dauzkagu besteak. Guztia hau da dekorazioa, eta guk aldaketak egin ditzakegu eremu honetatik gora. Eta izten zaigu mezu hau, esanez, kasu honetan, gaur hasiko da Itzaro Rio Pedreren unibertsitateko semestrea. Claro, gazteleraz esaten da semestre, eta egin dut broma sim eta semestrerekin. Simaz. Eta Julentzio hasiko du lehenengo eskola hemendik 2 ordura. Itzaro ere bai, eta Plazidok hemendik 7 izango du bat, eta hemendik 3 ordura beste bat. Beraz, ingo duguna izango da unibertsitatera joan, ez egiteko ni bezala, eta garaiz iristeko klasera. Julentzioren eskola ordu bat barru hasiko da, eta Itzarona berdin. Eta honek esaten digu, hartuko duzun ez txirringa? Txirringa hartuko behi ongo da klasera. Joan klasera, eta hartu du bere liburua, eta badoa klasera. Eta hemen behan jarriko dugu, apunteak hartu, ikaslekin hitz egin, lo egin klasean, arreta zentzun, edo goiz irten.
egin kasu klasean, eta zuk ere bai Itzaro egin duzu klasu. Eta jongo gara Bridgester pizkatxo bat ikustera. Eta jongo gara V-ren gela komunera. Hemen dago Plazido, abestiak abesten eta bere abeslaritza gaitasunak. Lehena hemendik 2 ordura eta bigarrena hemendik 6 ordura. Hau da Bridgester eta hemen dago aipatu dizuedan lekua, hemen ona datoz simak ikasteko eta hainbat gauza egiteko. Eta hau da egoitza bat eta honen aurrean dago beste egoitza. Eta honen erdian ikusten duguna da unibertsitatea bera. Ikusten dituzuen 3 eraikin hauetan, hau eta beste hau, hauetara etor gaitezke eta hainbat gauza egin, adibidez, hitzaldi batera etorri, edo beste hainbat ekintza burutu, adibidez, entzule moduan joan, klase batera. Ezkerreko eraikin honetan badaukagu aukera kirol taldean apuntatzeko edo Bridgesterreko unibertsitateko pankarta jartzeko, eta beste honetan 3 klasetara joan gaitezke eta, klasea hasi duzu duela ordu bat, eta claro, besten zaudenez, ez da joan, haizu, dutiko. Simak klasera doazenean guk ezin dugu zer egin, guk ezin ditugu haien klaseak ikusi, ezin gara barruan sartu. Ez da gertatzen hainbat lanbiderekin gertatzen den moduan, zure sima bidaltzen duzula klasera eta ikusi alduzula egiten duen, adibidez, medikuntzan edo horlakoetan. Julentzio eta Itzaro ekarri ditut Foxburyko leku honetara. Uste dut hau dela Foxbury institutuko leku bat, bertan egoteko Foxburyko ikasleak. Naiz eta Itzaro ez den bertakoa, sartu da eta listo. Eta hau da Foxbury institutuko eraikinetako bat. Bridgesterren bezala, honek ere badauka bere kampusa. Badauzka hemen lehen aipatu dizkizuedan etxeak eta hemen aurrean beste etxe bat. Eta hemen aurreko eraikinetan, honetan egin dezakegu, bestean Bridgesterren bezala, orduzkanpoko klasetara joan, entzule modura joan, konferentzia batera joan, beste leku honetan Foxbury institutuko pankartak jarri ditzakegu eta beste leku honetan, aipatutako gauza berdinak. Eta gutxi gora bera hori da pizkatxo bat ikasketen mundua. Gero badaude ere gauzak, lan gehiago egin, klasetara joan gehiago eta gauza horiek. Baina, orain ikusiko duguna izango da, hemen behan daukagun botoi berri hau, eta botoi hori emango diogu, eta hemen ikus dezakegu talde ezberdinek egingo dituzten gauzak, adibidez, Los Cerebritos, Eruditos de los Robots eta Peña de Foxbury. Lehenengo honek, Los Cerebritos, sesión de estudio, bibliotekan, orain argi dira egiten, 3-etatik 7etara, ia egunero ikasketa saioak egiten dituztela, eta bertan hitz egiten dutela azterketen inguruan eta proiektuei buruzko ideietan. Beraz, Julentzio, Itzarorekin joan zaitez, leku horretara, uste dut Itzaro ez dutela onartuko. Badagoelako horrelako aurkakotasuna 2 unibertsitateko ikasleen artean, Foxbury eta Bridgesterren artean. Baina, dagoena dago eta ez dago. Bibliotekan daude, hau da biblioteka, eta hau da Bridgesterrekin datorren beste eraikin bat, hain zuzen ere erdialdeko auzoan kokatuta dagoena, eta hemen daude beste hainbat ikasle. Eta Julen bada Cerebritos taldeko partaide, eta opari bat izan du eta da kartel hau. Lortu ditut kamiseta bat eta poster bat. Eta honekin ikus dezakegu, panelean berriro, ikusten ditugu gauzak egin. Honen arabera, egin beharko ditugu ikasleen ordu batzuetara joan, zentratuta egon da klasera joan, badakizue, eta ez badakizue esango dizuet, Sims lauko simek funtzionatzen dutela emozioen arabera, eta egiten dituzten gauzen arabera izaten dituzte emozio batzuk edo besteak. Beraz, egokiena honetarako da, klasetara joteko, zentratuta egotea. Eta azkenik, lanak bukatzea. Eta hemen dauzkagu, talde honek izango dituen urrengo ekintzak edo. Adibidez, oraingoa, ikasketa saioa, gaurkoa, eta horrela, beti ikasten. Osake, ikus dezakegu, talde honetan sartuz gero, eta arauei kasuz egin ez gero, simek nota honak lortuko dituzte da. Hori, ziur. Eta hau da joko berri honek dakarrena. Badaude gauza asko ez dizkizuedanak erakutsi. Uste dut, interesgarria izango dela zuentzat, zuen kabuz ikustea eta horrelako sorpresak hartzea. Eta hemen utziko dugu gaurko bideoa. Por cierto, astu dut esaten, hiri honetako uretan simak baina daitezkela, eta hori oso ondo iruditzen zait. Eta ez naiz gehiago luzatuko, eskerrik asko bideoa ikusi izanagatik. Espero dut bideoa gustoko izana, eta ez ahaztu noski gustatu bazaizue bideoa, like ematen, kanalera suskribatzen, eta jokoa gustatu bazaizue, ala izatea espero dut. Agur!